Lehen aldia gaur beinatekin, baina enauzu beldurtzen. Baina alare sukaldariei ez diet merituak entzen. Ea amaitzen dugun barrezka, tripa bezala lertzen. Kostako zaigu gaurko afaria, bertso kantuan eskertzen. Urduri xamarra zaude edo, hori da hori apaila. Leku askotan ez da ikusten, gaur bezalako pantalla. Ala eta ere garbi uz dezagun, bertzotan daukagun maila. Eskertzen bertzo bat nahikoa da, baina hobetzea da zaila. Gozatu dugu guk iluntzea, horren afari gozoaz. Ta orain aldiz bertso saioa, hemengo giro beroaz. Baina Araba betidanik da, konparatu ardoaz. Bera bezala denbora pasaz, gu ere hobetzen goaz. Baina denbora gutxi daukagu, horrek ematen dit pena. Ala ta ere organizatu, xamarri guzten dut dena. Fijatu alzara izarzu forman, maiak dutxu patxu zena. Ezan beharrik ere ez dago, hemen dago gozoena. Hemen baldin bada gozoena, enaiz asti ez da amago. Baina gu hemen kokatzea ez, da izan horren arraro. Ta horregatik makilila da, luzean nipozik nago. Txupatuz forma baldin badu honek, gaua txupatuta dago. Hortan saiatu egingo gara, hori ezin disimula. Naiz da aurrerantz begira jarri, orain gu biok brujula. Albotan ere zerbait badago, ezin dugu disimula. Ta ez ditzagun astu alboan, gai jartzaileak ditugula. Gai jartzaileak ta beinat naiz ez, nik lehen ezagutu ia. Dudarik gabe zoragarria, du lehenengo aldia. Ta haien hitzei esker seguru, pizten zaigula magia. Lehen aldian eskainiz gero,
Eskontzako